oso goran abesten du Xabier Rudek niretzako, sentitzen dut zuega ez duareko duzue. Follow the sun. Which way the wind blows. Ondo da, hauxe da lehen aipatu dizu egun Instagramek ezagutzera ematen dituen kantu mitiko horietako bat, Follow the Sun. Follow the Sunen atzetik berriro Maria Romero Laspiur DJ izango dugu. Ez dakit gaur Maria Romero Laspiur DJ den, edo Ane Rotaetxe DJ den, edo erdiban egin duzuen playlista. Erdibana pizkatin dugu gaur. Ados. Tira, Ondarearen Europako jardunaldiak badatoz esan da bezala, eta, proposamen mordoa, guk urtero bezala gure liburuare hemen daukagu. Aurreko urteko liburuak ere hemen dauzkagu, gorde egiten ditugu, gustatzen zeskigu, eta gure apaletan... Apal berria, gainera hauek, Apal berria jarri ditugu, bai, Maria. Baina... Inigo superarroa dago. Soik 17 bate behar izan dituelako apalak jartzeko. Gauzat esango izuet, hor, lan handia dago. Azteko, eurroiek dira Tolosako zerrategi batean erabiltzen duten egur oinarriaren sobrekin egindako apalak dira. Hemen ikusten duzen gure irratiko maila hau ere bertan egin ziguten. Nik irrati mai konkretu bat nuken modelo bat buruan eta horrekin planoa osatu zidaten eta eurek moztu eta osatu zuten kristona pixatzen duen egur puxkau. Eta orduan banekin horrelako materialak bazituztela. Hor zuen atzean dagoen beste apal hori ere horrelakoekin eginda dago. Eta zer du horrek, azteko, galduko litzateken egurrarekin eginda dagoela. Bestalde, hemen gure laborategian, iskin horretan, badagoela, olako saliente bikoitz bat eskaiolan, barrutik tuberiaren bat, oskaloze izango den, eta orduan, olak moztu bartziren horre, koska hori eginda. Baina pein hori eginda konturatu ginen, pareta horrek ez dituela 80 gradu. Garai bateko, ez dakite, hau da Tolosako aldezarrearen mugan gaude, honek eraikin honek izan ditzake 250 urte, ez dakit, eta beraz, paretak ez daude erabate 80 gradutan, beraz berriz ere zarrategira joan eta alde batzuk moztu edo pixkate lijatu genituen. Lortu genituen egurrezkoak ziren eskoira batzuk paretean jartzeko, baina behar genituen bi gauza, bat, zulagailu bat, taladro bat, eta bi, hor ikusten duzuen, eta ipatu duan saliente horren barruan tuberia edo beste instalazio elektrikorik, ote dagoen dakien norbait. Nik edo guk uste dut ez dakigula. Lagun batek etorri bartzuen, gero beste batek, azkenean etorri da lagun bat eta jarri ditu, baina, tonto 17 jate pasa dira. Joli. Baina oso polita geratu da, eta gainera bertako zerrategi batean egin dako. Hori da. Egurra gira, eta hori Bai, eta berrerabili ditugu hortxe egur soberakin horiek, eta... Ondarea da. Ondarea da. Arazoa da, Imanol González Gurrutxaga eta bio jarri genituela maitasun guztiarekin liburuak bertan, lehen bailen japen zegoela. Eta Goiuri Ezeizarandiak esaten du gaizki jarrita duela eta berriro jarri behar dituela. Ez, sistema bat behar dugu liburuak antolatzeko. Oraindik ez dut erabaki zein izango den sistema. Eta norbaitek proposatzen balin badu kolorea, akatu egingo dut. Bale, baina ez nekien liburu zaina ere bazinenik. Hori ere bai. Tira, hori baino ondare, ez dakite... landuagoak eta garrantzitsuagoak izango ditugu, serioagoak aipatzeko, baina gure ondari txiki horretan ondarea bizirik liburu hau ere kokatuko dugu, horrek urtetakoak kokatu ditugun bezalaxe. Hala ere guk liburua izatearen privilegio badaukagu, baina hemen dagoen guztia webgunetan ere topa daiteke, eta haze ondarea dagoen webgunetan bai, bakarrik plan guztia hauek eta proposamen hauek guztiak biltzen. Guztiz, bai, hau bakarri gainera, hemen dakagunak Gipuzkoako egitaragua da, baina, badaude Bizkaiakoa, Alabakoa, gero adibidez Nafarrokoa, sartzen baldin bazara Ego Euskal Herrikoak daude denak webgune batean, dela europakoondarea.eus. Eta gero, Nafarrokoa adibidez uste dela, nafarroa.jep horrela zerbait, baina, ipintzen baldin badeazu ondarearen jardunaldiak Nafarroa, agertzen da webgunea interneten, eta bertan agertzen dira bertako jardunaldi guztiak. Egia da Nafarroan izaten direla irailean, eta ez hainbeste urrian, naiz eta generalki jardunaldi hauek urrian izan, hauek, aurreratu egiten dira denboran, eta iraila bukaeran izaten dira, orduan ia denak izan dira. Navarrak beti dabiltza pauso bat aurretik, hori. Onartu egin martzaile.
Tira, baina, ekintza guzti hauek ondare kulturalari buruzko sentsibilizazioan sakontzeko edo, proposatutako ekintza edo jarduerak dira, hori da aipatzen ari garen hau, eta esan da bezala, hilabete hauetan ari dira gertatzen, eta ariko dira gertatzen. Hori da, urrian gehien bat, eta gero azaroan ere badaude bateron bat izaten direnak, ez? Azkenan, webgunetan zertzen baldin bagara, ipin aldegu udalerria edo data, eta agertzen zaizkigu, ospatzen diren ekintza eta ekitaldi desberdinak, ez? Eta, normalean izaten dira, hitzaldiak, erakusketak, lantegiak, bizita gidatuak, mendibueltak, pixkat danetik, gauza gastronomikoak ere izaten dira, asko kurtzen zaizkiguna guri ere. Hori ere ondarea da, ez da? Hori ondarea da, bai, jatea ondarea da ere. Eta aurten ere, badaude ekintza desberdinak, anekero aurkeztuko ditugun, 370 guztira. Bai, dira, 370, herrialde baino gehiagotan, badaude... 100 herrialde baino gehiagotan, bai. 107 ekitaldi, 33 udalerritan izango dira Gipuzkoan. Datu asko dauzkagu, baina lehenik eta behin izan beharra daukagu, gipuzkoa.eusen, bizkaia.eusen, araba.eusen webgunetan topa daitezkela Euskal Autonomia Erkidegoko lan hoiek, Euskadi osokoa ere, irubebikoitza Europako gidoi ondarea.eus webgunean topa dezakela entzuleak, eta hortxe bere proposamenak bilatzen hasi. Eta liburuzka hauek guk ditugunak baita ere kulturetxeetan, museoetan aurki ditzakegu, eta gainera urte honetan pixkat berandu ibili gara banaketarekin eta jendeari zen galdezkaia. Orduan, bidean daude, eta baita ere interneten baita ere topatu daitezke. Bai, eta gero, liburuak daukan gauza polit bat da... Usaina azteko. Usaina, hori den hori gurtzen jakula, ez? Liburuan usaina, gainera urtero. Ez dakit, nik uste dut, zuek antolatzen da zutenean, beti da formatu berdina, ez? Eta papel bertziklatuarekin egindako... Bai, hori da, Gipuzkoakoa, bai. Eta Maria, zuek daukazuten portadan, Gipuzkoako portadan, urte honetan ere jarri dugu pegatina bat, QR braille idatzita, eta QR batekin reliebea daukana, eta QR hori eskaneatuz, eramaten zaitu PDF batera, PDF irisgarri batera, eta PDF hau dago prestatuta ikusmen desgaitasun bat daukaten pertsonak irakurri ahal izateko beraien aparailuak, ez? Hasi ginen 2021 batean egiten hau, jardunaldiak beti daukatelako gai bat, ez? Beti antolatzen dira gai baten inguruan, urtenetan da bizirik dagoen ondarea, horregatik urten leloa da ondarea bizirik, patrimonio bibo, eta, 2021 batean irisgarritasuna eta inklusioa izan zenean gaia, hasi ginen programa irisgarriagoa egiten, ez? Eta geroztik jarraitzen dugu, eta lehen urtean izan zen jasangarritasuna, eta urte honetan jarraitu dugu, inprimatu ditugu kopia gutxiago, eta gainera urte honetan jarri dugu ekintza bakoitzan garraio publikoaren informazioa hau da. Askotan gertatzen da, eta hiriburuan bizitzen geanak, ez gehala hainbeste mugitzen, ez? Eta, jardunaldiak dia itzaki oso ona, bakoitza bere herritik mugitzeko, hiriburutik mugitzeko, eta, garraioaren informazioa uste dugu, erresten dula hau. Ez hori bakarrik, garraioa sustatzeko, eta niri ilusio egin dit, zenik gidabaimena badaukat, baina ez dut gidatzen, eta askotan gertatzen zait, ikusten ditudanean jardunaldiak ez dakin non, eta jartzen du, N bat karretera hartu, eta ez dakiz, eta azalpenak beti dira nola iritsi, kotxearekin, eta beti esaten dut, nire kabuz bilatuko dut, ez zait ezer kostatzen berez, baina bilatuko dut nola joan naiteken garraioan, eta hemen zuzenean jartzea, ez dakitez, debus, 0 sortu, behatzi, amairu, denak jarrita, ze autobus hartu behar dudan horra iristeko, hau da zoragarria. Bai, niri irutzen da, superrondo dagoela, niri berdina partze jata, nire bai, kiatzeko karneta dakat, baina korratzen zait pila bat hartzea, bildurra dakatelako ondokan, eta oso ondo dauz, eta gainera bai, beharrezkoa da bai garraio publikoan jatea, gure ingurumena zaintzeko, ez? Eta ez emateko baita aintzat hasieratik leku hau askotan gertatzen da, jendeak baduela autoa eta joango dela autoan. Ze batzutan izaten da, hori da obioa dena, eta gero behar balin badira beste alternatibak bidatuko ditugu, baina berez, pentsatzen dugu, denok etorriko direla
bakoitza bere autoan, eta sistema irauli. Autoarena. Ondare kulturalari buruzko sentsibilizazioan sakontzeko ekintza hauek, esan da bezala iraila urria eta azaroa bitartean gertatuko dira. Tartean, era ezberdinetako ekintzak adin eta interes ezberdineko jendeari zuzenduta, eta tartean hitzaldiak, erakusketak, lantegiak, bisitegi datuak, plan eta proposamen mordoa, ze motatako erakundek hartzen dute parte horrelako proposamen zerrendain zabal bat osatzerakoan, Egia zen, justo Mariari nitzaion esaten, gero eta nitzagoa diera parte hartzen duten eragileen jatorria nolabait, orain dela 6 urte, barkatu, 8 urte daramate Gipuzkoan, eta hasieran bai izan zela museoetatik hasi zen zerbait, ondarea nolabait museoekin lotzen degulako, eta beraiek daukatelako, horrelako ekintzetan parte hartzeko ohitura, baina gero eta gehiago eragile ezberdinak hartzen dute parte, adibidez justo kulturarteko elkarte berriak baditugu urte honetan, adibidez Ukrania Euskadi elkartea edo Mestiza elkartea, diela elkarte txikiak, baina nolabait ikusten dute aukera polita bat dela jardunaldietan parte hartzea, batzuetan bere ondarearekin, Ukrania Euskadiren kasuan egingo dute egin zuten pasatako ostiralean panpin lantegi bat, Ukrainiako panpina tradizionala egiteko lantegia, eta artistak ere parte hartzen dute, espazio berriak ere, Donostian Igeldo auzoan dagoen Undermountain adibidez hartuko du parte urte honetan, gero eta eragile ezberdinak topatzen ditugu, baita ere urte honetan artisau berriak ditugu, nolabait urte honetan ondarea bizirik eta leloaren atzean ikusten genuen nolabait antzinako gibideak eta tradizioak eta horrelako eragileak nolabait erakarri behar genitu dela. Eta eragileak erakartzeak eta aniztasun horretan azteak ere komunitatea sortzen ere laguntzen duz. Eta hor badago azpimarretako bat edo komunitate horren garrantzien, ondarea babesterako eta mantentzerako orduan, Bai, guztiz. Azkenean jardunaldi hauek ere bilatzen dutena da jendearengan interesa piztea eta baita ere ezagutza piztea, azkenean ezagutzen duzun hori zaintzen dezu, eta transmititzeko garrantzia ikusten dezu, eta Mariak esan duen bezala formatu oso ezberdinetan egiten da hori, batzutan da errezeta tradizional bat prestatu, bestetan kontzertua, hasiko naiz ja gauzak baipatzen. Bai, zuka, baipatu. Spoilerrak egiten ez. Azkenean kontzeptuak nahiko garbi geratu zaizkigu, badaude batzuk azpimarratzeko, lehen ere esan dutez, kontserbazioa, babesa eta zaintza badaudela hor, helburuen artean, memoria, ondarearen transmisioa, aipatzen ari gara, komunitate bat sortzea, eta hori guztia lortzeko azken finean proposamen mordoa dagoela, eta askotan jendeari interesgarriena hori egiten zaio, proposamen horietan murgildu eta dastatzea, ezagutzea, beraz, bota dagoeneko gertatuko direnetako batzuk. Bai, esaten zenuna guztiz, eta komunitatea aipatu duzu, eta justo aurkezpena egin genuenean, oso pozgarria izan zen, pandemia urte hauek eta gero, testinguru normal batean denak batzea, eta ni geratu nintzen programarik gabez, etorri ziren jende pilo bat, eta izan zen oso polita, denak hor elkartzea eta helburu berdinarekin. Eta esaten nuena, daudela oso ekintza ezberdinak, eta baita, badibidez, eske justo orain etorri zait burura, itxasos kantak. Dela itxas kantutegia berreskuratzeko kontzertu bat, egingo dutena Donostian Euskal Itxas Museoan, eta bertan egongo dira artista ezberdinak, batzuk oso gazteak, eta egingo dutena da abestu itxas kanta horiek. Adibidez, lehen aipatu ez du Mirua, ez? Bai. Beraiek egongo dira, egongo da Rafa Rueda, egongo da Gartxot,
bueno, ez, gartxotez gau, barkatu. Bueno, gartxotun zain egongo da, gau baldin badago, ez da? Baina, bai, guri ere gertatzen zaigu, gartxoten proiektua, bai, gartxotek abesteuta, bueno, gau da proiektua. Hori da. Gero, Sara Zurza, ere, azkenean dela, bueno, artista oso ezberdinak, adin ezberdinetakoak, eta baita ere beraiek ere erakartzen dutela publiko hori, eta azkenean oso garrantzitsua dela publiko hori, kantutegi hau ezagutzea, eta esan dezuna ez, gozatzea eta murgiltzea kontzertuan, kasu honetan, ondare immateriala. Gauza oso konkretuetatik, gauza askoz heteroagoetara ere bai, ez? Askotan, hausnarketa uneak, toponimiaren inguruko molako, solasaldi, tailerrak, hemen ikusten ari naiz, Anbotoko Mariren altzoan, pixka bate, hortxe mitologiarekin eta jolasean ibiltzeko aukerak, eta askotan, asko dakigu lauste dugu, baina Anbotoko Mariren eta Txondoko inguru horren, eta inguruan ez dakigu beste, eta hor badago, ondare bat, ahozkotasunak adibidez akaso mantendu duena, eta transmititu daitekeena, elkartze horretan bakarrik, ez? Beraz, gauza batzuk askoz konkretoagoak dira, eta beste proposamen batzuk, pixkat lausoagoak, eta hori ere gauza politia da, ez? Guztiz. You're the water at the door. You're a million miles away. Ez dakit murgilduko garen, dagoeneko urtero egin izan dugulako bakoitzako plan proposamen batzutan, Laister Ramada intaldeko kideak hemen izango ditugu gurekin, eta zozketa. Eta zozketa egin behar dugu, Iko Kuiagua taldearen Dabadabako kontzerturako sarrera bikoitz bi dauzkagu, zuen artean banatzeko, baina nik uste proposamen batzuk botatzea gauza hona litzatekela, ez da? Zuk Maria badauzkazu zureak? Bai, hasiko nahi nire ekintzarekin, zen, badaukat ekintza bat, eta gainera, aurten ilusioz ze Ibarren egingo den ekintza bada, nire herria, eta bueltatzen nire jatorrira, iruditzen zitzaidan oso polita. Eta, osbatuko da Ibarko Armagintza Museoan, eta pixkat ideia da berreskuratzea Ibarko tradizioak, adibidez, damaskinatua, dela, Ibarren artisau moduan egiten zen tradizio bat, sorkuntza bat, eta urteekin galtze jundena, pero azkenean, bada tradizio bat oso zaila eta oso, delikatua eta ondela urte batzu zeuden artisau desberdinak damaskinatua egiten zutenak, baina urteekin galtzen junden tradizioa da, eta egia da belaunaldi berriek ez dutela ezagutzen asko tradizio hau, ez? Lehen, Aiton Amonen etxean eta nekan badibidez, etxerako apaindura desberdinak damaskinatuarekin eginak, baina, gehien bat armagintzaren industrian erabiltzen zen tradizio bazan, apaintzeko eskopeta desberdinak, ez? Eta, pixkat damaskinatua abia puntu moduan hartuta, nire ideia da, lehenengo bisita gidatu bat egitean museotik, eta gero egingo da tailer txikitxo bat, pixkate zelan damaskinatuaren teknika eraman alden gaur eguneko teknika desberdinetara, eta irudean eta egindako adibide batzuekin pixkat erlazioa bilatuko dut tradizio horrekin eta tradizio berriekin edo irude edo teknika edo teknologia berriak erabiliz, ez? Eta hori, pixka da interesa da pixka gerturatzea daukagun tradizio horiek galtzen jundirenak, eta nik uste dut jende gazteak oraindik ez ditzen, jende gazteak, eta nik uste dut damaskinatu basate dutenean, adibidez Donostin edo Tolosan jendeak ez dakidela zer den, ez? Ze teknika den. Eta hori, pixkat berreskuratzea, lehen ere egiten ziren artisau teknika desberdinak, eta gerturatzea jendeari. Eta hori, gero egitaragua eta ekintza desberdinak ikusten dizutu zuenean, askotan gertatzen den, aurtengo ekintza desberdinetan ikusten den zerbait da, zelan berreskuratu artisautzak teknika, edo berreskuratu edo ikustera emon, ez? Noiz da zure tailerra, Maria? Nire tailerra da urrengo asteburuan, larunbata 24 uste dela, eta da arratzalean, 4:00 7:00 arte, Ibarko Armagintza Museoan. Nik proposatuko... Eta kontzertua ez dut aipatu barkatu, baina da baita ere urrengo larunbatean 21. 21 bada? 21 larunbata? 21 larunbata 7:00.
sarrerak agortu dira 2 egunetan. Baina, itxaron zerrenda bat dago. Ados. Nik adibidez, interesa ikusi dudan bat, igaro da dagoeneko, pasada, urriaren batetik 6 izan zen, Erandion egindako landamunduko lanbide galduen inguruko, bolako tailer moduko erakusketa bat, ez? Eta industrializaziarako prozesu horretan, galdu diren ogibideen inguruan. Hauek landaren mukuak dira, baina orokorrean asko gustatzen zaizkit ogibide galdua, zaizki gustatzen, ez dut maite galdu izanak, baina badago horrenetzako interes eder bat, eta gaur egun ere galdu gabeko ogibide batzutan gertatzen dena da, ogibide horiek gauzatuko dituzten pertsonak ez ditugula, gero eta gehiago kostatzen dela ofizioetan arituko den jendea egotea, eta gai hau gustatzen zait, eta, zoritxarrez hau pasada, baina Erandion izan zen urriaren hasieran. Nik aukeratu dut hasiera batean bat, eta gero esan dut, hau Mariak aukeratuko du seguro, eta orduan beste bat ekarri beharko dut. Eta Mariari pegatzen diona da emakumeak botanikan, bisita komentatua eta tailerra Bergaran egingo dena urriaren 21, eta orduan esan dut, hori ez dut aipatuko, baina aipatzen ari naiz. Eta orduan bada aukeratu dut bat, naiz eta ja igaro den, oso interesgarria iruditu zaidalako dala Donostiako saltoki historikoen inguruko mai ingurua inigok esan du, ez? Lanbide galduak, pixka bat merkataritza galtzen ari gara, internet bidezko erosketen arira eta ni asko fijatzen naiz herri berri bat ezagutzera noanean kaleetan, dendetan zenbat alokairuan edo salgai kartel dauden, ze horrek erakusten dizu, ez? Herri horren bizitzari buruzko zerbait eta pena asko ematen dit, nire herrian bertan ikusten ditudanean, ugaritzen ari direla utxik dauden lokalak, beraz? Itzaldi hori badago YouTubeen. Perfecto. Sandel Museoko kanalean badago, eta oso arrakastatsua izan zen, Informazio guztia hau esan da bezala sarean daukazue Europako gidoiondarea.eusen edota baita Gipuzkoa, Bizkaia, Arabako, Nafarroako instituzioen webunetan sartzen bazarete, europakoondarea.eusen bitartez, Google bilatzaileetan jarrita, ondarearen jardunaldi hauen inguruko informazio guztia topatuko duzu. Ondarea bizirik, lemapean, guk lau aipatu ditugu, baina 100 dira, eta asko ziur zuen interesekoak izango direla. Aurrera egin behar dugu, Ramada Intarrak ere prest dauzkagu segituan, Ane Rotaetxe, Maria Romero Laspiur, mila esker, eta ez dakit, besterik bada datorren urtera arte baino lehenago ere kontatu gauzak eta tartea egingo dugu. Mila esker bioi. Eskerrik asko zuei.